Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituekin. Senideok, aitor ditzak humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Barka jauna, zure herriaren zorrak, eta gure aurreriengatik pekatuaren lokarrietan bai gaude, zure bihotzonak aska gaitzala, zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Honela mintzo zen Jeremias, marmar hauek entzuten zizkion jendeari. Beldurra non nahi, sala ezazuen, sala dezagun, nire adiskideak berak ere begira dauzkat. Ni noiz eroriko, ea liduratzen dugun eta menperatu egingo dugu, hartu eta bere ordaina emango diogu, baina nirekin daukat jauna gudari indartsu, eroriko dira nire etxaiak eta etzaizkit gailenduko, beren asmoak ezin bete dituztelako, bere azteko ez den lotxa gorria izango dute, diren guztien jauna zintzoa aztertzen, eta bihotzaren barne muinetan ikusten duzuna, ikus dezatala nik haien kontrako zure mendekua. Zure gain utzi dut nik nire auzia. Kanta jaunari, goretxazue jauna, are askatu du gaiztoen eskutik behar zuen bizia. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnaz berri, sortu neregan, bihotz garbi, erroki zaitez nitaz jauna, agurtu zure neurri gabeko, bihotzona, zuk eman jauna, arnaz berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, haintza zure jauna. Aldi hartan, judutarrek harriak hartu zituzten Jesusi harrika emateko, eta Jesusek honela esan zien, ekintza honik asko egin dut nik zuen aurrean aitaren izenean, horietako zeinengatik harrikatzen duzuen. Haiek erantzun zioten, egite honengatik ez, baina birauarengatik harrikatzen zaitugu, gizon izanik zure burua jangoiko egiten duzulako. Jesusek erantzun, ez aldago idatzirik zuen legean, nik esan duen jangoiko zerate. Jangoikoaren hitza etorri zitzaienei jangoiko esaten bazaie, eta liburu santuak ez dezake hutsegin, aitak sagaratu eta mundura bidali duanarentzat birauka ari dela diozue zuek, jangoikoaren semea dela esan duelako. Nire aitaren egintzak egiten ez baditut ez sinistu niri, baina egiten baditut niri ez bada ere sinistu nire egintzei, jakin eta ezagutu dezazuen aita nigan dagoela eta ni aitarengan. Berriz ere, baitu nahi izan zuten, baina ies egin ziren eskuetatik, eta berriro Jordanez beste aldera joan zen, Joanek lehen bataiatzen zuen lekura, eta han gelditu zen. Asko bildu ziren harengana eta honeta esaten zuten. Joanek ez zuen ezaugarririk egin, hala ere, Joanek honentzat esan zuen guztia egin zen,
eta han asko sinistu zuten harengan. Jaunak esana, eskarrak zuri jauna. Gaurko ostiralak badu, esan genezake, aste santuarekin alako lotura berezi bat. Historikoki, Ama Virginia Dolorosaren eguna izaten baizen, Doloretako gure ama gogoan hartuz. Gaur egun batez ere ospatzen dugu irailaren 15ean. Baina historikoki, gaurkoan Dolorezko ostirala edo modu hortan deitzen zitzaion gaurko egunari. Gogoan izanez, aste santuari hasiera emango diogula. Etzi erramu igandea ospatuz. Eta gaurkoan hain zuzen ere ikusten dugu nola judutar batzuk, ez daiteke sekula generalizatu, baina judutar batzuk nahi zuten Jesus hil, Jesus akatu. Eta hain zuzen ere, haien bazaukaten alako ditura bat, jendea harrika ditzeko. Gero ikusi dezakegu, hainbeste izagatzen zaigu, bai evangeliotan, esate baterako nola saiatu ziren, emakume bat, ezkontzan hasten akutakoa nola saiatu ziren harrikatzen, eta Jesusek nola baitere salbatu zuen emakume hura. Edo gero ikusi dezakegu lehenengo martiria, Esteban, nola gintzuten baitere harrika, lehenengo martiria harrika gintzuten, eta Jesus ere saiatu ziren harrikatzen. Baina, esan genezake, ez zuela lortu, gero horregatik jakoikoak beste zea batzuk prest zeuzkan Jesusentzako, eta ez zuzen ere gurutzeko heriotza. Garai hartan konsideratu okarragoa, baina beti ere harrika egitzea pertsona bat ere ikaragarria da. Eta saiatu ziren Jesus harrikatzen. Eta Jesusek nola baitere pentsa arazi egin nahi izan ziren bere garaiko jendeei. Esanez, nik egintza hor asko egin izan ditut. Eta egia da, Jesusek jende asko sendatu zuen, baita ere hildakoak piztu egin zituen, hainbeste eta hainbeste jenderi lagundu zion Jesusek. Eta esaten die bere garaiko jendeari pentsarazi nahian. Egintza on asko egin ditut. Horietako zetengatik hil nahi nauzue. Hoixera Jesusek nola baitere esaten diena bere garaikidei. Eta haien erantzuna amorruz eta gorrotoz beteta izan duzan. Egintza honengatik ez, baizik eta zu gizaki izanik zure burua jakoikoaren pare jartzen dezulako. Horregatik harrikatu nahi zen dugu. Hoixera, hain zuzen ere, Jesus hiltzeko arrazoia. Hoxe izan duzan, haien horrek beak mugitu arazi zituen arrazoia. Jesusek bere burua jakoiko bezala agertzen zuelako. Pentsatu gabe, akaso alazela, hori da kontue, hain zuzen ere, bintzat hipotesi bezala kontutan hartu da zuten. Batez ere kontutan izan da, Jesusek ze gauza harrigarriak egin zituen, ze gauza bikainak eta edarrak esan zituen. Eta horietan kontutan izan da ere, ez zuten hipotesi bezala konsideratu nahi izan bere jainkotasuna. Guk sinisten dugu, orain datorren astero ospatuko dugu, bere nekaldia, bere piztuera, horietan ospatuko ditugu, eta eskatzen dugu gure fede horretan, bere jainkotasuna sinisten dugu horretan, sendotu eta indartu eta finkatu gaitzala berak. Go, go, sabi,
eta misterio honetan sarri parte hartzeak salbagaitza da. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin, eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunaren dauzkagu. Eskerrak hangoiko gure jaunari, egokira eta zuzen egokira bai, eta zuzen non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztigun beti edeko horri, zure semearen ekaldi salbagarriari esker, mundu guztiak aitor dezake zure handitasuna, eta gurutzearen indarrean harri-harri agertzen da, bai munduaren epaia, bai gurutze izatuaren nagusitasuna. Horregatik guk ere gero eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santo, santo, santua, diren guztien jainko jauna. Zerurrak beterik dauzka, zure diztirak, osana zeru goienetan. Berenkatua jaunaren izenean datorrenan, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztia iturri, santu egizkizu bada, ogitarro hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogi hartu, eta eskerrak emanez handitu zuen eta bere ikaskei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio ontatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalon berdin kamizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio ontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire hori garen. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zera jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biztiaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldadean zure sarbitzari onartu gehituzunako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin genizala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazun itasunosra Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna biztego itxaropenean dian gure semereak eta indarko guztiak, bereziki genka, arritzazu zure ortegiaren argitan, errokizatezkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Goatxoarekin, San Jose Beresenagarekin, apostolu santuekin eta gizarri guztietan, zure adiskide izan diren santuekin egekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure